Martxoaren sortzenetan emakume langileo nazioarteko egunean kaleak hartzeko momentua da. Zaintza sistema publiko komunitario aldarrikatzeko eta emakumeok pobretzen eta prekarizatzen jarraitzen gaituen sistemarekin amaitzeko eskaera kalean egiteko. Horregatik mugimendu feministak egindako deialdiekin bat egiten dugu, baina horretaz gain konpromisoa hartzen dugu egiteko moduetan ere bai eraldaketa ekartzeko gobernantza feminista, bai da erdigunera eraman nahi duguna. Esaten dugunaz gain nola egiten dugun oso garrantzitsua delako eta nola horretan ulertzen dugu komunitatean elkarrekin ardurak hartu eta ardura horien inguruan hitz egiteko momentua dela. Gobernantza feminista da, zaintza sistema publiko komunitarioaren bidean, tresna eta Euskal Herria bilduk hori erdigunera ekarriko du.